Bueno, edifizioei buruz, bota enbida, baina ez da bota bier, askok esaten da moduen, ez dakizela esaten da, ez da ode ruina, hain txarto dagoelako. Ze bertan, asoziazio bidaz, elmuga, emakumeena eta okila egurraren taia itzen dabenak, eta proiektu edekauen je, lehenatik egin da proiektu, ez da gauza bat gaur egun, atzotik gaurko egunera mobitzen gabizena, lehendik gabiz mobitzen, proiektuen jedago, onartu zan eikie urtarriaren 20en, gobernu batzordiek, onartu eban ere eikie kontratazioa zaztie, da einge da, azite da kontratazioa, unikoi, hoize, dekauz, epe batzu daz, eta horrek epio betetzen junbidie, eta obri eiteko ezin jaen umiek eskolan dau esan bitartien. Da orduen, segurazki udalakoengo diez obra horrek, obrak irango dabe hile biterdi. Da orduen, hile biterdi horrek uda denporan izen bidau, ero eskoli ez dauen denporan. Gure aldetik esatie, inok ez da izela pentsau, ez zeren bari gabizela, baina gauzak euren pauzuek erun bitue, eta alanda guztiz, udaletxeko teknikuek dabiz begiratzen, igual zer zatin bat erdi jausten ero dauena horre da nokenduko die, eta botako da edifizioe, baina ni pentsetot hainbeste alarma herrizen ezin jala sartu. Esatie, aurreskola zaldu bieta, atondu zala aurreskola moduen 2006-en. 2006-en, Patzuergo aurreskolen superbizinioakin, proiektuek eurek eusite, orduen, ez dakiz ze alarma sortu dan, bai egon diez arazuek, baina batez be mantenimentuko arazuek. Argi batek ezabala izotzen, momentu batek, eta joen diez konpontzen urtetze behar moduen, mantenimentu dan bezala. Esatie, badakieule, dala gauza sensiblia dela, unmetxkiz ediela, zerotik urte bereko umia diela, eta ulertze hau batez be gainen egon bidala. Aleginduga, gainen egoten, egon dien arazuek konponbidie topatzen, inda hori, badaki hau dauezela, arazotxo batzuek ezin dila umi barruen dauezela. Orduen, aurreskolie da, gozeko zazpiretatik arratzaldeko zeiretara. Oporra dekiez, agostuen bakarrik. Aste santuen, ukitzen dabez, 4-5 egun. Orduen, pintxuria irrepaso baten bon bijakola, ingo da agostuen, ezin da horretik egin. Baina esatie, mantenimentuko gauzak egunero gainen gobezela. Patizuen, aurreskolia buruz nabile, patizuen epinibidiez akondizionauen bida, tatami bat, umiek jolaserako hori bai egin bidala. Hori bai egin aldala edozen momentutan eta hori horretan gauz. Horretan gauz, horrekontuek eskatu eta patizuen, aurreskolako patizue atauntzeko.